Roberts kirolden da. Zenbat urte daramatza hemen Donostik? Nola hasi izan? 82an Errealeko bi kirolari, López Ufarte eta Kortabarriak, beste bi soziolagunekin fondatu zuten denda hau. Bueno, eta suposatzen dut, hainbeste urtetan zapatilen mundua asko aldatuko zala. Batez ere materialak gaur egun erdi sola edo ditzen dioguna, eta gero baita ere goiko eusten digun zapatila bera, tejiduak, asko aldatu dira. Gaur egun askoz ere arinagoak eta transpirableagoak, eta saiatzen dira baita ere denboran gehiago irautea. Egia da gaur egun jende gehiago korrika egiten duela edo nire gauzak dira? Nik uste dut ez dela zure gauza, Izan daiteke kirol merkea delako? Asko garestitu alda, baina bai, berez egia da ez degula material asko gar. Bai da garrantzitsuna zapatillak, eta gero korrikako gantza eta kamiseta bat. Zapatilla on batzuk zenbat balio duten? 150 tope. Hori zapatilla on batzuk baditu. Oso honak dazkau. €60. Bale, orduan hasteko, probatzen hasteko, distantzi gutxi, harina bazea baita ere. Baina suposatzen dut jende asko kapritxo bezala ere erosten dituela zapatillak. Eta gehiago dago jende korrika, eta daukagu influentzia asko ere gehiago sare sozialetikan, jende profesionalak ere parte hartzen du materialei buruz hizketan, eta orduan, jende asko dator, zapatilla batzuen atzetikan konkretuki, eta, kapritxoa da, ez? Gero galdetzen diogu igual pixka zertan datza bere egunerokotasuneko kirola, eta esaten, ikusten dugu igual ez duela zertan behar. Odari igual garrantzi gehiago ematen diola behar duenari baino. Askok, bai. Ino, badakit badaudela zapatilla batzuk bereziki behin bakarrik erabiltzeko, eta gaina nahiko garestiak dira. Bai, egon da ez, kasu bat duela gutxi, kirolari bat, hori, zeukan zapatilla bat, 50 kilometro egiteko besterik ez. Orduan, egin zuen 20 kilometroko lasterketa bat, eta gero nahi zuen maratoi bat egin. Baina maratoierako ez zion balio. 500 da piko uste dela zapatilla hori, ez? Hori da beste mundu bat. Karbonoa esan duzu erabiltzen dela, material bezala. Hori da, dijoa bai, zapatilla, espuma bereziak, eta gero dijoa plaka bat, karbonokoa, egiten du zapatilla oso reaktibo bat, eta orduan laguntzen du korrikalaria ritmo biziak eraman alizatea. Begira, ez dauka pixurik. Ez duela pixurik, eta tolesten zaiatzen bazara, gogorra. Ezin da, tolestu. Orduan da karbonoan enduelako. Karo, karbonoan plaka hori, ez? Hori da, eta gero zorua, ez daukaia, horretik zapaldu barra bakarrikan, hemen gozona horrekin. Suposatzen dut, pertsonaren zaugarrien arabera zapatilla bat edo beste aukeratu beharko dela, pixuaren arabera, edo nola zapaltzen duen arabera. Etxe bakoitzak ez, esan dezagun beti dazkala gama ezberdinak, eta bai pentsatzen du ze korrikalari motazaren, ze pixua dezun baita ere. Haizu pixu honetan bazaude, igual komenigarriagoa zaizu zapatilla amortiguazio zeo zer hobeagoa eukitzea, eta bai ritmoaren arabera. Badaude ere, pronatzen dutenentzako, suelak ere ezberdinak dira, edo jartzen dizkiote densidade ezberdineko bi material, eta orduan ekiditen du oina jutea. Barrurantza edo? Zein da dendan daukazuen zapatillari garestiena? Zema balio? Esango nuke 250. Korrikako gama altuko zapatilla, karbonoa du, eta materiala dira oso harinak. Hori bai da oso zapatilla teknikoa, eta hori bai da gutxi batzuentzako. Inigo, hainbeste zapatilla buruz hitz egin da gero, korrika egiteko gogoatan etorri zait. Gizu. Arraroa da negan hori. Gizu zapatilla denontzako daudela, así que aholkuak behar baduzu. Joango gara orduan hueltatxo bat ematera aterako txotaia zupizkat.